behor badakigu doinu zate, altxatu behar dugula, ez, jatekotan, eta beraz gaur ez da abiatze bat, zeren ari beste egun mobilizazioak izan dira, baina badakigu ari indar bat gehiago erakutsi behar dugula, eta heli ustez, hor manifest da hori indik abiatu, baina hori erakusten ari gira. Eta hori zergaitik, zeren azken finean ez gira entzunak, eta gu gure aldarrikapena ez da aldatu. Erretreta, erreforma hori bertan behera utzi behar du Macronek. Eta hori egin arte mobilizatuak egonen gira, eta beraz, bai gaur eta ondoko egunetan noski. Thank you.